Bueno, ariketan otan daukagun egoera, hauze da. Daukagu, autobus bat, 90 km orduko abiadura eramaten duena, urten dana atik, eta aurrera doa, eta justu 25 km egin dituenean, hau da, mentxe dagoenean, justu, kotxe bat urten dau bere atzetik, bete harrapatzeko asmoarekin. Eta, harrapatuko dau, ba, B puntu bate. Bale? Horun daukagu alde batetik. Kotxe urteten denetik, autobusak, ingo dau, X kilometro. Bale? X kilometro, eta parako dau, T ordu. Bale? Bueno. Eta, kotxiak, ingo itxu, kilometro gehiago, bai? Zenbat kilometro ingo ditu? Ba, kasu honetan, autobusak egin dituen X horiek gehi 25. Beraz, 25 gehi X kilometro. Bale? Eta zenbat tardako dau? Ba, T ordu. Orain, betiko moduan, distantzia denez abiadura bider denbora, formula honekin, Orrun, aplikatuko dugu, ariketa bietan, kasu bietan. Autobusak X kilometro egin ditu, bere abiadura, 80 km/h denez, eta T ordu egon denez, ba, X berdin, 80 bider T. Eta, kotxiak, 25 gehi X kilometro egin ditu, eta 110 T, izango da, abiadura, ez? Bider T. Bueno, sistema ebatzi behar dugu. Kasu honetan, laburketa metodo aplikatzekotan, goikuari edo bekuari zeinu aldatu behar zaio. Biak, xpiak positibo direlako. Komoduena, gero gauza guztiak positibo geratzeko, da aldatzea goikuari. Bai? Horron, ipinekot, geratzen da. Minus x berdin minus 80 T, eta behian, 25 gehi x, berdin 110 T. Hemen, egiten badugu, batuketa orain, geratzen da, 25, berdin, 20 T. Vale? X eta X desagertzen dira, eta 110, ken 80, 20. Beraz, T, izango da, 25, zati, 20. Hau da, 5 ordu laurden. Bai? Hau da, ordu bat eta 15 minutu. Horren beste ordu. Bale? Guk hori aldugu ipini. Denbora, 1,25 ordu, 5 laurden ordu, edo ordu bat eta 15 minutu. Bueno, ipiniko tolanik, zekero eraketak egin berritu gunez, ba, holan, ondo gongo da. Orain, kalkulatu behar dugu, ze distantzia egingo duen kotxiak ordurako, bale? Eta kotxiak egiten duen distantzia da, 25 gehi x. X, denez, 80 t, ba, x, izango da, 80 bider 5 laurden, edo bider 1,25, bai? Bider 5 laurden ipineko. Vale? Urrun, geratzen da. Bueno, hau geratzen da. 112,5 kilometro. Hori X da. Kotxeak egin duenez 25 gehi X, izango da, 112,5 gehi 25, izango dira, 117,5 kilometro egin ditu autoak. Vale? Eta behar den denbora, ordu bat eta 15 minutu, edo ordu bat koma hogeta bost, oza, bat koma hogeta bost ordu, edo bost ordu laurden.